Nafarroan proiektatuta dauden hainbat parke eoliko eta fotovoltaiko makroproiektuak direnak geldiaraztea, moratoria bat eskatzen dugu parke guzti horiei. Helburua zein den, ba, guri iruditzen zaigu nolabait energia berriztagarrietarako jauzi edo aldaketa hori modu planifikatu batean egin behar dela. Eta gaur gorko zuguna ez da modu planifikatu bat, baizik eta enpresen eskaintzei egokituta eta ez gizarteak behar duen plangintza horri egokituta. Orduan guk eskatzen duguna da, ba, planifikazio bat, prozesu sozial batekin, kolektibo batekin, erabakitzeko zer, nola eta non egin. Ba, proiektu guzti hauek mankomunean daukatena da, enpresa handiek sustatutako proiektuak direla, ez direla publikoak, pixka bat beraien proiektua aurkeztu dutela, denak energia berriztagarriak bultzatzen dituztela, eta pixka bat hori ez, klima aldaketaren borroka hau hartzen dutela lelo edo aitzaki bezala, eta horren izenean badirudi edozen gauza egin daitekela. Guk hasieratik esan dugu gu energia berriztagarrien aldekoak garela, eta hori nola egin behar da, ba, egin behar den lehenengo gauza da, hausnartu zein diren energi kontsumo handieneko lekuak. Eta ordan egin behar dena da, energi kontsumo handien hauten leku horietatik ahalik eta gertuen ekoiztu. Ze badakigu, jakin badakigu, energiaren garraioan, energi pilo bat ere kontsumitzen dela eta gastatzen dela eta galtzen dela. Orduan lehenengo gauza da, egitea tokian, ez? Garraio hori ekiditeko. Bestea, ba, bultzatu behar dela autokontsumoa, kontsumo kolektiboa, eta honek behar duela planifikazio bat. Ezin dugu klima aldaketaren izenean nolabait ingurumena edo bioaniztasuna ere kaltetu. Eta kasu batzutan adibidez, basoetan planteatzen dira olako proiektuak, eta basoak denok jakin badakigu direla CO2 ustutegiak, hau da, CO2a jasotzen dutela. Eta bueno, beste alde batetik argi dagoena da, hemen behar dena dela trantsizio ekologiko bat, ez trantsizio energetiko bat soilik, hau da, trantsizio teknologiko bat soilik ez dela aski, gure material eta energi kontsumoa murriztu behar ditugula, gizarte bezala, eta horrek ere planifikazio bat eskatzen duela. Ezin dugula gaur egungo kontsumoarekin jarraitu, berriztagarriak ordezkatuz ez da posible eta ez da bideragarria materialki ere. Datozen astei begira, eskatuko ditugu atxikimenduak, hasi gara dagoeneko atxikimenduak eskatzen manifestu honi, ba, gizarte eragile desberdinen aldetik, ez, bai talde politikoak, sindikatuak, bestelako elkarteak, gizarte eragileak eta barralik eta atxikimendu gehien lortze aldera.